Bueno, zorionak, Gaztetxoak txapelketaren garai, 2024 urte honetan, ja azkeneko lasterketa, nahiko seguru zen zeintzuk irabaziko zenutela, baina alde txikia zegoen zuen artean. Bai, eskerrik asko, bai hori, pentsatzen genuen ja irabazita genuela, baina ondino ez esan konfiatu behar. Jon egia hor egonda oso hurbil eta hori kontrolatu beharra egonda, baina, bueno, posik. Kaldea kontrolatzen jarria ez zuen, lasterketa lasaian ez duten. Bai, hori da, hasieran hori eskapada asko gondiez, taldea tiratzen jarri da, eta oso lan ona talde aldetik. Nola geratzen zara txapelketa irabazi ostean, gainera Euskadiko txapeldun bikoitza, orain ja estatuko txapelketei begira supongo, baina nola geratu zara, hau irabazita? Oso posik, sentsazio oso honekin, eta hurrengo asteburuari begira. Zorionak. Eskerrik asko.